Eta nola gontz dizkidete orain hain lasai hemen zigarra garetzen jakinda Ipar Koreak estado de guerra deklaratu duela. Bueno, gerran begengo zen aurreti be bai, ezta? Ez? Dino ni, estatu batuak gerran da aldeanetan eta oin Ipar Koreagati ba, ez nau keskatzen. Seguro gaude? Mundua amaitzia gezustak eskatzen, keskatzen dagoena da gaur egun dauen moduan jarraitzia, mantentzia mundua, ez? Aketa gunea, resaka gunea? Ba, resaka batez, ja oituta gitxe be. Oituta? Ja, inmunitatea? Ba, alako zoz izango egin zeia. Wow! Nola da posible egotaz duke mena inlasai, jakinda Ipar Koreak estado de guerra deklaratu dela. Zuri galditu nahi. Zuri? Hau, bete hortz, aketa gunean. Eta nola da posible gaur egotaz duke mena inlasai, Ipar Koreak esan duenean, estado de guerra deklaratu duenean. Buah, ez esan gauzta horiek, tio. Eta dugu behi, ja. Zuk ustezu Ipar Koreako erabakiak zer ikusi daukala gaztean badarekin? Bai. Errairen jaiotzak, estatu batuak urduri jarri ditu, eta horregatik anmisien kontua? A tope! Ustez dute Ipar Korearen erabakiak zer ikusi daukala gaztean badarekin? Hombre, bai... Uste ez du dena den azkeneko galdera Ipar Korean erabakiak zer ikusi daukala gaztean badarekin? Ez dut uste. Ez dara? Ez dut uste. Zalantzan egonaz, baina ez dut uste. Ikuspegi internazionalista atetik beraz, Ernaik eta gaztean badak ez daukate inungo oihartzunik munduko borroketan. Mi esker! Bai, badukate. Brain, ze bilatuko ez du, ze nahez du ben akeitagunean? Ba, lagun baten bilaren, egia esan baina zutopatu. Bueno, zutopatu zaitut, ez dago gaizki. Ez dago gaizki, hori egia da. Topatzen gera, topatu.info-n jarraipen merezia egiten dugu. Eta orain goz, ba, jokin gurekin jarraituko zu elkarrizketak egiten? Bai, beharrezkoa denera arte bai. Beharrezkoa denera arte, hemen jarraitzen dugu, jarraipen merezia egiten. Mi esker. Bizitzak ikasten, herriak abertzale egin gaitu irautzak. Ni ikasle abertzaleaken sorrerak unibertsitatean harrapatu nituen. 25. urte horrenaren hasiera da hau. Ospakizun handiaz, atzoko eta gaurko ezoiko ikasleok eraikiko dugu. Horren adibide da, gaurko ekimenaren hasieran irakurri dugun poema bera ere, Ainhoa Mendibiako kideak sortua. Gu laurok gaude gaurkoan hemen, baina abiatzen dugun bide honetan Ainhoaren eta beste hainbat ezohiko ikasleren aurpegiekin topo egingo dugu. Izan ere, irautzaile eskola honetako kide izan ginen arkitekto, garbitzaile, kazetari, antropologo, hautetsi, kultursortzaile, guraso, ezitzaile guztiok Euskal Herria hezkuntzatik eraikitzeari ekin genion, eta egun bakoitzak gure esparrutik Euskal Herria eraikitzen jarraitzen dugu. Nola ez, dinamika berezionek kanta eta bideo propioa izango ditu. Euskal Herri kamik atxeko kantan jarriko dituen abestia izango da. Urte horren ari, iari, merezu duen melodia erritmoa emango dizkiogu. Eta gainera, guzti hau, bideo batez bildu eta zabalduko dugu. Naiz eta kantu berri bat sortzera goazen, ezin ahazturik utzi iaruntzako berezi eta oihartzun izan diren kantuak. Betagarriren 10 urte ikasle eta abertzaletik hasi, Amaiurren urtez urte tantatik pasa eta honen Euskal Herria hezkuntzarik eraikiraino. Guzti hauek egungo gazte musikariei eskaini eta hauek beraien ahots naiz erritmoz eraldatuko dituzte. Bilduma zahar bezain berritzailea sortu. Aipatutako hau ez dugu sare edo musika ekipo hutsetan soilik gozatu nahi. Udaberrian hasi, udan jarraitu eta udazkeneraino hango eta hemengo ikasle egunak antolatuko ditugu.
Bergaran, Arabar Errioxan, Zumaian, Iruñan, txoko ezberdinetan ikasle festak egingo ditugu. Herri zerri ibili ostean, udazkenean, 25. urteurrenaren ospakizun erraldoia izango dugu. Milaka ezoiko ikasle elkarrekin bilduz. Hemen ekingo diogu, berez ekimen berezi honi eta aurrerantzen ere elkar ikusiko dugu. Ondo segi. Ze Kristo esan nahi zuen Danbadako bideoklipeko labadorak. Ba, ez dakit, baino galdera ona da. Galdera ona da? Bai. Horregatik egin dugu? Ez dakit. Ez dakigu. Baina ez esan nahi du? Ba, iguale berrikuntza bat eta dana berritu eta atera arropa garbia, ez dakit. Arropa garbiak edo trapuzikinak? Be bai, trapuzikinak. Be bai. Trapuzikinak atera garbi. Ez dakit, izan daiteke. Oso interesgarria irakurketa, semiotika egiten akanpalekutikan, eskerrik asko. Zuri, bueno. Aio. Ba, pues labadora horrek simbolizatzen du aire berria, freskotasuna, garbikuntza berri bat para un luego desteñido. Un luego desteñido, ez izan edo horrek. Kontzeptu berri baten sorreran. Beto, esartu etezkemen. Probatuko dugu? Zatuko dugu! Venga, probatuko dugu! Oso ondo, horrek zahe du, turna bukatu ez dula eta junga itezkela, ala, handa pasa! Garbitxu, errapasikinak, gueltak emon, ez da gizan, ez da gizan. Ze uste ez dut dela Danbadako karteleko labadorak? Zer esan nahi du? Ostia... Bueno, hemen gaude dutxa gunean, jendea izugarrizko kola egiten, desagertzen hasi utzi digute lekutxo bat libre. Hau ba, zen moduz, ze esperantza okazu dutxa topatzeko. Sí. Somos de Galicia, ¿no? ¡Ostras! Brigada desde Galicia, ¿qué esperáis encontrar hoy en las duchas? Mucha mierda, moita mierda. ¿Descanso en las duchas? Descanso, sí, sí. ¿Ocio? Ocio, sí. ¿Negocio? Negocio no. Tal vez. A veces sí, a veces no. ¿Y pensáis de verdad que limpiarse ahora tiene sentido para ensuciarse después? Claramente. Sí, sí. Claramente, porque si no, no se podría ensuciar. Claro. Si no, después estás demasiado sucia. No puedes bailar ni nada. Interesante. La gente se ducha para bailar. Después de cuatro. ¿O baila para ducharse? Depende. Todo es relativo. Todo depende, como buen gallego. Muchas gracias. Seguimos en directo. Es que rica esco. Se espero de su te duchan, topatu. Va, está aquí, está aquí. Si quinta suena. Mucho de duchitaraco. Ser topatu con su te. Va, espero de algo. Erdibero agote aura. Urbero, espero de su te. Erdibero. Le lengo topaguna. Vai. Osgi, osando. A tu cuchillo sin tugun, sacubete, cerro de sarequín. Se me ha caído un día ordutica. ¿Dónde casco? ¿Dónde casco? Ongi, eta nuen zabete akampatua, jakiteko? Ba, han, Sara, Bartzelan, Sara, Bartzelan, zerreza pila daude, gumbiapena egiten dugu Danbadako gazte guztiei oinatiarrak. Bai. Oinatiar gazteekin zerreza batzuk hartzeko, nahi duenak noskere, dutxatzeko okera badoka beraiekin, dutxak hotzak, baina beroak ere, aldi berean. Ba, ez da ere. Posible da? Ba, izalik. Zeretuko gara, kerik asko, hau pañati. Ba. Eta norbait ezagutzeko aukera barin bago barruan? Hori beti ondo, hori beti ondo. Beti ondo, ezer esango zenioke? Estora, esan ez errez. Esan ez errez. Dutxetan, gertatutako da dutxetan geldiatzen da. Hori da. Gauzat ez ari? Ordu terdi dola. Ordu terdi, 5 minutu garbi agoteko. Mundiala deklarazioak, mundialak. Mila esker, naio. Irrati esatari edo musika esatari bezala
baita ere zesan musikaren gainean idazten, urteak daramatzat, batez ere munduko musika da horrean, baina badira bezpasei urte edo, zenitzela prestatzen alako Eusko Kantagintzan horrean ikinbide moduko bat. Hasiera Euskal Tegin ikartentza, zeberez, lanbidez aikako irakartean naiz, Euskal Tegin ikartentza prestatu nuena, ba, honda zitzen eta bihurtu da, bai, ba, gaur egin dugun. Ez dakit nola ditu, eman handi, sola saldi musikatu, performance edo dena dako. Horban, honen helburua pixka bat ezagutzea gaur egungo musikaren, euskal musikaren ibilbidearen klabe batzuk. Zibir aski eta batez ere jende gazteretzat guzti dut interesgarria dela, ez usteko asko hartu ditzake. Ibilbidea bera ezin ginen bideratzen den debilu egitea batetik, laro egitea nara egingo dugu. Eta buruan saiatu naiz, bi bizpein utopiko, euskal musikaren gaineko bizpein utopiko pentsat, ez baian hartzen. Saiatu naiz gauratzen euskal kantagintza horriaren historia eta bere ibilbidea garaian bertan munduan ere bertatu ziren, edo beste movimendu musikaren inguruan, eta batez ere, saiatu manez demostratzen euskal musikariak bai badakitela zer egiten da munduan, ez dala egia, euskal artistak ez musikaria bezik eta literaturak, eta dena bizi gara da gure txiko, etnozentristari begira, gure bazterkari hortan sartuta bezik eta euskal musikariak ere beti da nik enteratu dira zer egiten da munduan, eta egin dutena da euskal artikan. Horban hori xe da pixka bat gaurkoaren klabetako bat, eta beste klabea da, azkenean hasiko gara Michel Labeguerriren narrazki batekin, eta bukatuko dugu zutagarren narrazki batekin. Eta horrean tesia da, edo nolabait beste ideia nagusia da, azkenean lotura hondi bat dagoela, bi horien artean, eta ziur aski Michel Labeguerri, mila beratzeron da iguru goita batean egin izan ez balu egin zuena, zutagarra egon gozean, baina oso ezberdin izango ditzen. Hor da dela, klabe batzuen artean du didela, ordu ezke hostik, eta joan direla, belaunaldi nolabait zabaltzen. Zateko eta nikusten dut oitako batzuk horien dikan indarrean abertzen ditela hori. Huxe da hori, alden modurik alaienean edo bideoak, argazkiak, kanturen bat zuzenean, bertsioak, gondola pixka bat, ez da digertatu horako itzaldi edo txapa duzu. Orain elkarrizketa bat prestatu dugu Gazte Amadako generadorearekin. Kaixo, Gazte Amadako generadorea. Zer moduz junda egun hauek? Ikusten dugu generadora beti bezala purrustaka dabilela. Zuk ze plan dituzu egun hauetarako? Ba, tailerrak, jende guztiak bezala. Jende guztiak esaten duen bezala, gero tailerrak. Taparranda, eh? Ze ordenetan? Tartekatu. Bi taller, parranda bat. Zenbat arte? Aztenen arte! Ez dago aukerarik, ez dago baldintzarik, inolaz ere ezin da irabazi olako bat doainik. Momentu berezi bat ikusten badut, ba, izan daiteke. Momentu berezi bat, ordu berezi bat, esan nahi duzu? Ba. Goizeko ordu txikietan errexago izango da, zuri makramezko pulsera bat eskatzen. Ba, ez ditu dalako gainean, eukiko, baina saiatu zaitezke. Saiatuko gera orduan gauean, honelako pultsera batzuk doainik lortzen. Mi esker, animo! Mi esker! Turnoak ez aldira betetzen ari! Deklarazio gogorrak, generadorearenak, ez lo, ez jan, ez ligatu, Gazte Danbarra gogorra eukidu generadoreak. Ernairen kamiseta berriak, ze saltzai asko? Batxu, neskak gehien bat erosten dugu, ze mutilek pinetan lotu dire. Neskak gehien bat, nabari da horregatikan antolakuntzako jarri duzte mutil guapoenak saltzen kamisetak. Asko ligatzea alda saltzen. La hostia. La hostia! Morau, alegia jartzen! Kamisetek kolorekoa! Bai,
A conjunto, ya, en verdad, conjunto. Ya. Conjuntuan, juten dira, beraz. Éxito asegurado, orduan. Eta, saltzen zuen dirua nola dijoa, honek jeren batentzat? Ba, bai, nire ONG propioaren zako. ONG on maiaon. Oso ondo, oso ondo, ba, animo asko saldu, eta atatzen zuen diru guztia berriro, danbadako arketara itzuli dadila. Itzuliko da, lasa, itzuliko da, gara gartotan. Atzoko agunean ikusi dugu relikia pilo bat, eskuz egindako material oso interesgarriak, ekarterez behinen materiala salgai, baina guk, xosik ez daukagunez, beste nola bait lortuko ditugu materialak, hasi que... Guazen ikustera zer egin ditekeen. Materialarekin, bueno, mi esker, beste bat arte, eta